Gaur izango dugun kontzertua, ba, bueno, hemen goi giro, ez? Giro, daukon giron oinarritutako programa izango dugu. Alde batetik, ba, pixkat, ba, bueno, ez? Jende heldu da, eta betiko abestiak izango ditugu. Ba, alde batetik, ba, bueno, paso doble batzuk, abesti ezagunak, ez? Ba, mexikar batzuk, mexikarraren oien barrun badauzko, ba, bueno, ez? El Rey eta horako gozak, eta ez? Eia eta horako abesti ezagunak. Pero bestaldetik da bidaukugu euskal abesti batzu bai, euskal abesti pupurria joko dugu, jaialdia, Iñaki Urkizuna. Amapola abestiaren moldaketa bat ere joko dugu. Hola, ba, bueno, hori da bai, bere kanta dezaten ere. Eta gero da bai, ba, Granada kantuaren beste moldaketa joko dugu bai. Eta, bueno, azkenen zerbait nahi dugu, ba, bueno, bere ere goza dezaten. Eta gu nola ohituta gauden bizia dez, ba, kanpuan, ez, ba, jendea gure gana etortzea ohituta gauden, ba, gu da bai, azkenen, ba, hauek ez, hemendikan asko ezin dutela atea da, ba, bueno, bereien atortzea gara, eta, bueno, egi esan gauza bat, politia prestatu da bereien entzago. Ba, bere garaien, guen dara urte asko, gerontologiko zaharren, egitezen fetxa inguru hauetan, San Jose fetxa inguruen egitezen lehen Euskal Herri plazan zen gerontologiko nitezen beti kontzertu hau. Ez, bai, txistularik eta bai banda. Eta hua itxi zanen, ba, ontzian urte batzuk galdu genula, bueno, itxurai galdu zala, eta, bueno, hau egin zuten usturre altxaztutenen, ba, bueno, berri etorri zitezkun, ez? Nola, ber, ea, ba, geneukan, ba, bueno, kontzertu dat, ez? Jotza baigu eta bain txistularik, eta pixka, ba, bueno, itxura hori ba, errekuperatu dugu, eta, bueno, kontentu, ez? Bintzaten berri hemen eskerrona adierazten digute, jotzen dut bako itzen, da, bueno. Hotzen zaudenen, ba, bueno, dena segi dut dena, baina gero ja, pixka berotzen aste garen da, eta norbait azten da kantatzen, da, azkenen horretik, ez? Prestatu dugu, ba, repertorio bat, da, bai, ezaguna, bereiak ezagutu dezaten, eta, da, bai, ba, bueno, dantza edo eta kantatu dugu. Kantatu dezaten ere. Ah, bueno, honeare bakizu ba urtero gain etotzea, garaibeten egiten duen beste lokal batean, baina gain honetotzea, eta hoi ba, saiatzea bizka bat, ba, piezak ezaguna, bereientzako, zaharrentzako ezaguna jotzea, haber, ba, pixka sonatzea egiten, eta haber, pixka kantatzea guen da, hoi da, asunto hoi da. Bueno, gu bukatu dugu, gora ite dugu, gehienetan ite dugu, aurroneko zati ite dugu txistulari bandak, eta gero ja uste dugu ja, musika bandaia potenteago dieta. Ba, bueno, jenteak ikusten zu, abesten du eta txaloture bai, eta gutxienez, ba, bueno, ze gutxiago, etorri eta, bizkat, alegratu jendea hundi izan.